Amaia Ibainet naiz, eskena, Euskadiko ekoizle eszenikoek biltzen duen elkartearen gerentea. Gure erkidegoko antzerki industrian, emakumeen presentzia garrantzitsua da publiko kontsumitzailea den aldetik. Antzerkira joaten diren pertsonetatik, 3tik 2 emakumeak gara. Kultura sektoreko lanpostuetan parekidetasunera iristen gara. Hala ere, horien garrantzia txikia da, batez ere erantzunkizuneko eta erabakiak hartu behar diren lanpostuetan. Emakumeen presentzia are minoritarioagoa da sortzaileen artean, produkzioetan zein kultura hedatzen duten zentroetan. Hortaz, desberdintasuna islatuko da kulturgintzak sortzen dituen adierazpenetara. Sortzen diren kultura produktuetan emakumeen eginkizuna, menpekoa edota ikusezina izango delarik. Gizarteak, oro har, desberdintasun horietaz jabetu behar du, eta gizonek zein emakumeek lanari ekin behar diogu parekidetasuna lortzeko.